Euskal Herrian inoiz ezagutu ez den lehorte garaiak bere horretan jarraitzen du eta azken egunotako euritan eta apurrak ez dira aski izan iturburu edota urtegi batzuk elikatzeko. Ipar Euskal Herrian esaterako lehorteak segitzen badu urredangarria zalantzan izan daiteke. Horren aurrean Euskal Elkargoak 100.000 botila aur eskatu ditu behar izanez gero banatzeko. Hegoaldean berriz esako urtegia 15% beteta dago. Hori ala, Bardeako lurren ureztatzea eten dezake Ebroko Ur Konfederazioak eta Nafarroako gobernuak lehortearen mahaia aktibatu du. Araban berriz, nekazariek ere sufritu dute ur eskazia, hala ondorioak sufritzen hasi dira besteak beste zereale, kilore, patata eta erremolatxa ekoizpenetan. Ordea Bizkaian, Ur Patzuergoko kide ez izatearen ondorioak jasaten ari da Karrantza. Beitegien beharra asetzeko ur nahikorik ez dute herrian eta beraz, ura Kantabriatik ekartzen hasi da udala. Arratsaldeon, idortearen ondorioz egoera kezkagarria da Euskal Herrian. Sakonago helduko diogu laster lehortearen gaiari, izan ere lehenago bada bestelako gairik aipatzeko astearteko lerroburuetan. Arabako metalgintzako 25.000 langilek lanituna izango dute 2025 arte. Arabako metalgintzako sindikatuak eta SEA patronala akordio batera iritsi dira. Hala ere, ELA sindikatuak salatu du eman diren mugimenduak ez direla nahikoak. Guk berriz Ibai Intxaurrondo Lab sindikatuko kidearekin hitz egin dugu eta honek azpimarratu du aurrera pauso handia eman dela akordio honekin entzun. Dagoeneko firmatu da Arabako metaleko aurre akordioa. Labetin garrantzi handia ematen diogu aurre akordio honi. Besteak beste, 2003tik metalean, Arabako metalean eragin mugatuko hitzarmena zegoelako. Eta 19 urteren ostean esan dezakegu berriro ere Arabako metaleko langilek badaukatela eragin osoko hitzarmena. Eta egun honek ere badu beste gai bat hizpide. Aldeko sententzia jaso du UGTek Araban, Bizkaien eta Gipuzkoan udaltzain izateko lanpoltsari jarri zion helegitean. Gasteizko administrazio auzitegiak ebatzi du ez dela beharrezko euskarazko B2 maila egiaztatzea lanpoltsa horretarako sarbidea izateko. Hala 2021eko deialdi publikorako oinarrien bigarren puntua baliogabetu du eta agindu B2 maila ez duten hautagai guztiak deialdian onartzeko. Lab eta ELA sindikatuak ordea erabakiaren kontra azaldu dira. Ekaitz Oianguren ELAko kidea eta Iñaki Ruiz Labeko kidea aurrenez aurre. Epai hau beste eraso bada eta gainera borrokatuko dugu gure esku dagoen guztiarekin euskaldunon eta euskeraren eskubideak denak. La sindikatuak balorazio oso txarra egiten. Administrazio publikoaren eremuan euskararen erabilaren normalizazioa oztopatu nahi duen eraso larri bat dela uste dugulako. Izan ere, sindikatu baten interes korporatiboek lagunduta berriz ere euskal hiztunon oinarrizko eskubideak zapalduak izango dira. Gai zaldatuta hezkuntza legearen aurreproiektuak eztabaida eta haserrea piztu du berriz adostutako itunean jasotakoen bueltan bereziki. Hasiak dira alderdi politikoak, sindikatuak eta hezkuntza eragileak euren iritziak plazaratzen eta gaur gurean esaterako Koldo Tegitu ikastolen elkarteko lehendakariak iritzi dio gaiari adi. Gure ustez hezkuntza akordioaren elementu esanguratsuenak bidean geratu direla egiaztatzen dugu. Lehenengo adibidea, aipatu duguna. Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren sorrera zandakoa, babes kritikoa emon genion, baina orain zaila egiten zaigu legearen zirriborroan zertan geratuko den jakitea. Ez dakigu Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoan sartzeko zeintzuk izango dira baldintzak eta zein izango da prozedura. Beraz, puntu honetan, hori egiaztatzen dugu. Beste adibide bat, guretzat ere oso garrantzitsua dena, euskararen arloan. Euskal hezkuntza akordioan agertzen ziren berrikuntza interesgarriek ez dute islarik izan legearen zirriborroan. Bestaldetik Errioxako eta Arabako mahastien arteko gatazka okerrera
joan da, eta orain Errioxako Kontseiluak iragarri du upategien eta baita mahastien esklusibotasuna exigituko duela. Badauziaren bueltan kritika zabala egin du Ines Baigorri Abra elkarteko presidenteak, esanez Kontseiluak hartu duen erabakia legearen kontrakoa dela. Lo que hacen es dejar en indefensión y discriminan de alguna manera a todos aquellos inscritos o dueños de viñedo inscrito en Rioja. Pueden ser viticultores o bodegueros con propietarios de viñedo. Realmente las condiciones de esos acuerdos lo que reflejan ir contra la ley de la libre empresa, y ese es el mal realmente, que es plural y para todos aquellos que estén inscritos en esta denominación de origen. Gorka Ortiz de Zaratik ertzaile Gasteiztarrak Taylor domina jaso du Euskal Herrian. Sari hau jasotzen duen lehenengo pertsona bihurtu delarik. Produkzio ingeniaritzako nazioarteko akademiak aeronautika industriaren alorrean egindako ikerketa lana saritu du hain zuzen ere, eta berarekin izan da Hamaika Telebistako lantaldea. Lortu dugu, domina bat lortzea, eta ibili gara 25 urte honen inguruan ikertzen hau lortu arte. Orduan, instituzio bezala oso lorpen garrantzitsua da guretzat. Lerroburuekin bukatzeko Gasteiztik Donostiara egingo dugu salto. Izan ere gaur, arratsaldeko 4:00 aurkeztu da Donostiako zinemaldiko zinemira atalean, 918 gau luzemetraia. Arantxa Sant Esteban zuzendariak kartzelako egonaldiaz gordetzen dituen oroitzapenak jasotzen ditu obrak, eta berarekin hitz egin dugu eguerdi honetan. Entzun nola aritu den biografia dokumental bat ere izan daitekeena. Orduan ikuspegia izan da memoria ariketa bat egitea, distantzia batetik abiatuta, eta pixkat artxibo horren ikuspegi nahi baduzu kritiko, sensible, alde askotatik begiratzea artxibo horri, ez? Baita gaurkotasunetik ere bai, eta gaur egungo nere ikuspegitik, ez? Hori izan da pixka batea asmoa. Lerroburuak horrela heldu diezaiogun eguneko argazkiari. Euskal Herrian inoiz ezagutu ez den lehorte garaiak bere horretan jarraitzen du, eta azken egunotako euritanta urriak ez dira nahiko izan urtegi batzuk betetzeko. Udane Arbeo lankideak emango dizkigu xehetasunak. Euri gutxi bero holde handiak, azken hilabeteotako eguraldia halakoxe izan da Euskal Herri osoan. Horrek erabat aldatu du bertoko paisaia eta egoera. Ipar Euskal Herrian esaterako Meteo France erakundaren arabera, Euskal Herrian aurten 175 gutxiago egin du euria, eta aurtengo uda izan da inoizko beroena. Horrek muturreko egoerara eraman ditu. Ildo horretan, Pirinio Atlantikoetako prefeturak krisi egoera ezarri du Ipar Euskal Herriko 95 herritan. Eta abuztutik zenbait neurri bete behar dituzte herritarrek. Hala nola baratzeak ureztatzeko ordutegi murriztuak dituzte, eta guztiz debekatua da ibilgailuen edota etxe aurre aldeen, teilatuen eta bide bazterren garbitzea, etxeetako igerilekuen betetzea edo iturri publikoen urez hornitzea. Datozen egunak ere lehorrak espero dira, eta kezkaz hartu dute udazkenan etorlitekena ere. Urreskasiaren ondotik eurita handiak helduko badira, uholde handiak ere gerta daitezkeelako. Egoera ainda kezkagarria Euskal Elkargoak ez duela baztertzen ur botilak erabiltzea. Hain justu 1000 ur botila eskatzea erabaki dute behar izan ez gero ursanoa segurtatzeko. Izan ere behar bezala tratatzeko aski urik ez badago, elkargoak edateko ur botila jarri beharko ditu herritarren eskura. Hegoaldean ostera esako urtegie 115 dago beteta. Ebroko Ur Konfederazioak ezoikotze jo du esako egoera, eta hornidura eta aimari ekologikoa bermatuta daudela ziurtatu arren, ohartarazi du Bardeako nekazaritza lurren ureztatzea eten dezakeela. Urtegiaren maila 50 hektometro kubikotik jaisten bada. Uneotan 67 hektometro kubiko daudean bilduta. Irail bukaerarako edo urri hasierarako espero dute ureztatze kanpainaren amaiera, baina seguruenik murrizketak ezarri beharko dituzte euri faltagatik. Nafarroako gainerako urtegien maila apala da ere aurreko urtetako datuekin alderatuta, baina konfederazioak esan du normaltasun osoz funtzionatzen ari direla. Hala beteta dago Aiozko urtegiaren 148, Itoizkoaren 139 eta Eugikoaren 160. Testu inguru honetan Nafarroako gobernuak lehortearen maila aktibatu du, sektoreko eragileekin diagnostikoa adostu eta prezipitazio faltaren bilakaera eta ondorioak aztertzeko.
Hondakinak ere izpide izango ditugu gaurkoan, izan ere Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak hondakinen transferentzia estazio bat eraikiko du Sasieta Zabortegi Zaharrean Beasainen Sasieta osatzen duten 22 udalerriei emango die zerbitzua eta urtean 18.000 tona hondakin baino gehiago kudeatuko ditu. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak hondakinen transferentzia estazio bat eraikiko du Sasietako Zabortegi Zaharrean, Beasainen. Instalazio horrek hiri hondakinak kudeatzeko zirkuitua amaitzen du, mankomunitateen bilketatik hasi eta Zubietako instalazioetan tratatu eta berreskuratu arte. Azpiegitura hau Beasaingo Zabortegi Zaharrean kokatuko da, eta lursaila Sasietako mankomunitateak laga du. Transferentzia estazioak inguruko 22 udalerriri emango die zerbitzua, guztira 72.000 biztanle direlarik, eta urtean 18.000 tona hondakineko volumena izango du. Gauzatzeko 2,5 milioi euroko aurrekontua du proiektuak, eta 9 hilabetean amaituta egotea espero dute. Sasietako transferentzia estazioko lehen harria mugarri garrantzitsua da, eta azpiegitura berri hau hilabete gutxitan egongo da martxan. Jose Ignacio Asensio ingurumen eta obra hidraulikoetako foru diputatuak gogorarazi du transferentzia estazioak bitarteko instalazioak direla, etxez etxeko bilketa zerbitzuen eta birziklatzeko eta hondakinak tratatzeko azpiegituretara garraiatzeko zerbitzuen artekoak. Ildo horretan, zerbitzu homogeneoa bermatzen dute, mankomunitate guztietan, berdintasun balditzetan. Ostera gaineratu du Sasietako transferentzia estazioa dela Gipuzkoan hiri hondakinak kudeatzeko zirkuitua izteko faltatzen azken pieza. Horiek ala Gipuzkoako hiri hondakinak kudeatzeko plan orokorrak aurreikusten duen 8. eta azken azpiegitura izango da Sasietako instalazio berri hau. Estas instalaciones evitan largos traslados y costes económicos. Ekonomia arlora salto Espainiako gobernuak gasaren beza jaistea onartu du gaur, hain zuzen ere, beza 21%tik 5%. Jaitsiko duen dekretua da ministro kontseiluak onetsi duena neurria, urritik 2022ko urte amaierar arte egongo da indarrean, eta Hego Euskal Herritarrek 9 euro inguruko merketzea izango dute gasaren fakturan. Aiara Durreta. Espainiako gobernuak gasaren beza jaistea onartu du. Izan ere, Espainiako ministroen kontseilua bildu da eta gasaren beza 21%tik 5% jaisteko dekretua onartu du. Urritik aurrera indarrean egongo da neurria, Pedro Sánchez, Espainiako presidenteak irailean iragarri bezala. Alberto Núñez Feijóo Alderdi Popularreko buruak eskatu zuen neurria, inflazioaren albo ondorioak gutxitzeko asmoz. Baina zenbateko merketzea izango dute gasaren fakturan Hego Euskal Herritarrek. Okuren kalkuluen araberan 9 euro inguru aurreztuko dituzte. Hori bai, beza jaisteak eragina izango du Espainiako estatuko kontu publikoetan. Maria Jesus Montero ogasuneko ordezkarien ustez, Espainiako estatuak 190 milioi euro ordaintzeari utziko dio. Bian bitartean, iberdrolaren mozkinek gora egin dute 2022ko lehendabiziko hilabeteetan eta 2075 milioi euroko irabazi garbia izan du. Enegaz enpresak berriz, 215 milioi euroko irabazia izan du. Bada enpresen mozkinek gora egin dute eta kontsumo prezio indizeren igoerari aurre egiteko asmoz, elektrizitatearen eta gasaren beza jaitsi ditu Espainiako gobernuak dirukutza publikoen murrizketan eragingo duenak alegia. Gauzak horrela krisiari aurre egiteko neurriak aurkeztu ditu Bart Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako Kontseilu Ekonomiko eta Sozialean labek. Neurri horien xedea da beraztasuna, banatzea eta eredu sozioekonomiko berri baterako trantsizioa. Abiaraztea horrez gain sindikatuak Kontseiluaren premiazko bilera bat eskatu du. Krisi ekonomikoari eta sozialari aurre egiteko neurriak aurkeztu ditu LAB sindikatuak Araba, Bizkai eta Gipuzkoako eta Nafarroako Kontseilu Ekonomiko eta Sozialetan. Alde batetik, eredu ekonomiko eta sozialan transizio bat ireki beharra dago, bizitza erdigunean izango duen eredu bateranzko transizio ekosozialista eta feminista garatu beharra dago, non etekinak ez diren izango lehentasuna izango dutenak, baizik eta herritarren eskubideak eta herritar guztien bizitza duina. Eta beste alde batetik, dagoen ondasuna denon artean banatu beharra dago. Banaketa politikak ezarri behar dira, enplegua, lana eta ondasuna banatu beharra dago. Horrez gain, labek Hego Euskal Herriko Kontseilu Ekonomiko eta Sozialei premiazko bilera bat eskatu dien. Gaur hemen Kontseilu Ekonomiko eta Sozialaren premiazko bilkura eskatzeragoaz, Nafarroan ere bai,
Eta Kontseilu Ekonomiko eta Sozialean gure ustez aztertu beharko ziren zeintzuk diren neurri egokienak egoera honi aterabidea emateko. Trantsizioko sozialista eta feminista gauzatu eta ondasuna banatzeko neurriak izeneko txostena da aurkeztu dena eta 4 ataletan dago banatuta. Lehenik eta behin enplegu politikari eta zerga politikari dagozkion neurriak, erosmen ahalmena bermatzeko, langileok ere, langileon errentak babesteko. Bigarrenik, zerbitzu publikoak, pentsio publikoak eta prestazio publikoak babesteko eta garatzeko planteamendua. Hirugarrenik, transizio ekologikoa, planteatzen dugu langileon oinarritutako transizio bat beharrezkoa dela, eredu aldaketa bat beharrezkoa dela. Eta laugarrenik, hori guztia Euskal Herrian bideratzeko estatu tresnak aldarrikatzen ditugu. Bestalde, krisi ekologia ere izpide izan du labek eta politikari neoliberalen erabaki ekonomikoek eta klima krisiak geroz eta lotura estuagoa dutela nabarmendu dute. Ordea lan gatazketan aipatu dugu. Lerroburuetan ere Arabako metalgintzako 25.000 langilek lanituna izango dute 2025 arte. Lab, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek hitzarmena egin dute SEA patronalarekin. Elak ordea uko egin dio akordiorako oinarriari, esan duenez gabezia handiak dituelako. Mahai negoziatzailea berriz batu zen eta SEAk patronalak proposamen berritua ekarri zuen. Sindikatuek adierazitako puntu batzuetan mugimenduak eman arren, ez ziren nahikoak izan eta berriz elkartu ziren arratsaldean bilera batean. Azken bilera horretan, Lab sindikatuak bere afiliatu eta delegatuen berrezpenaren falta aurreakordioa erdietzi zuen. Berebiziko garrantzia ematen diogu ere langileek, metaleko langileek ez dutela galduko erosalmenik hitzarmenak irauten duen bitartean. Honetaz aparte, kontuan hartu behar dugu ere, metaleko langile bat lan istripuat jasaten balin badu lehenengo egunetik ehuneko osagarria jasoko lituzkela soldata errealetan. Eta horretaz aparte, ultraaktibitate klausula, inaplikazio klausula eta beste hainbat eduki. Gauza korrela, Lab, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek hitzarmena egin dute SEA patronalarekin eta Arabako metalgintzako 25.000 langilek lanituna izango dute 2025 urtera arte. Lab sindikatutik azpimarratu nahi izan dute lortu dituzten aurrera pausoak. Esan bezala labetik arro gaude egindako lanagatik, egindako bideagatik. Arro gaude ez delako iaz aurtengo kontua, 2 urte daramagu dinamika ezberdina proposatzen ekin bideak eginez eta edukiak plazaratuz. Eta argi daukagu, hau gabe, dinamika hori gabe, ezinezko izango zela iritsi garen lekura. Ela sindikatuak berriz uko egin dio akordiorako oinarriari. Sindikatuaren aburuz SEA patronalaren proposamenak ez du KPI bermatzen, eta dioenez proposatutako hobekuntza eskazak gutxiengo batentzat dira. Gizarte arlora salto. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako udaltzainen lanpoltsan euskarazko B2 maila beharrez dela dioen epaiaren aurka helegitea aurkeztuko du Eusko Jaurlaritzak. Bingen Zupiria bozeramaileak Gobernu Kontseiluaren osteko agerraldian berretsi duenez, bat etorri dira gobernuaren barruan kultura eta hizkuntza politikarako sailburu ere bada Zupiria eta gogora ekarri du Euskararen legeak 1982an aitortu ziela herritarrei administrazioekin hautatutako hizkuntza ofizialean aritzeko eskubidea eta horretarako betebehar batzuk jarri zizkiela euskal erakundeei. UGTek Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan udaltzain izateko lanpoltsari jarri zion helegitean aldeko sententzia jaso du. Gasteizko administrazio auzitegiak ebatzi duenez, euskarazko B2 maila ez da beharrezkoa egiaztatzea 2021eko lanpoltsako sarbidea izateko. Beraz, erabaki horren bidez, deialdi publikoan B2 maila ez duten hautagai guztiak deialdean onartu beharko ditu. Euskadi Irratian, Raul Arsak, UGT sindikatuaren idazkari nagusiak, uste duenez, 45 urtetik gorako langilei, salbuespen gisa ez lieke hizkuntza profilik eskatu behar. Irratian ere, Eusko Jaurlaritzak baieztatu du helegitea jarriko dio gaur kaleratutako ebazpenari. Euskalgintzaren Kontseiluak gogor salatu du ere Gasteizko administrazio auzitegiaren ebazpena.
Horrekin batera, sindikatua ez dator bat ebazpenarekin eta salatzen du erabakiak euskaldunen hizkuntza eskubideak murrizten dituela. Euskaraz lan egiten eta hartatua izateko eskubidea urratzen dituelako. Beste eraso bat da euskarari euskaldunon edo herritarron hizkuntza eskubideentzako beste eraso bat da, zeuk ez dugu inondik inora konpartitzen. Hemen pasatzen dena da, OPE bateratu edo lan-poltsa bateratu honek ere ez dituela euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatzen. Eta hemendik elatik eskatzen diguna da gure udalei, Eusko Jaurlaritzari ere, baina batez ere gure udalei, bakoitzak bere epe propioak egin ditzala, lan-poltsa propioak, horrela bakarrik bermatuko baita euskaldunon hizkuntza eskubidea, euskaraz hitz egiteko eskubidea eta euskara bera ere legitimatuko dugu udaletxe bakoitzak egiten baldin baditu bere ope propioak. Gure ustez, euskararen normalizazioak herri akordio zabalak behar ditu. Horretarako, administrazioaren inguruan aritzen garen eragileen arteko aliantzak fundamentala dira. Eta nolabait denon ekarpena ezinbesteko izango da arazo larri honi irtenbide emateko, ezta? Lab sindikatuak herritarrekiko hurbiltasuna eta integrazioan oinarritutako tokiko polizia eredu bat defendatuko du. Eta horretarako besteak beste udaltzen euskaldunak behar ditugu. Herritar guztion hizkuntza eskubideak errespetatuak izan daitezen. Sententzia eman duen epaileak otsailean Laudioko udalean langile bat berriz onartzeko agindua eman zuen euskara munduko 5. hizkuntza zailena zela argudiatuta. Hezkuntza itunaz berriz Koldo Tellitu ikastolen elkarteko lehendakaria entzun dugu lehenago, baina aipatu bezala ez da haserre agertu den ordezkari bakarra. Besteak beste Steilasek salatu du sare pribatuak irautea dela aurkeztu duten hezkuntza legearen xedea. Era berean uste dute hezkuntza legearen aurreproiektuak euskara ez duela erdigunean jartzen eta segregazioari aurre egiteko ere ez dela balekoa. Gaur gainera, ELA sindikatuak prentsaurrekoa egin du auziari heltzeko eta azaldu duenez aurreproiektuari alegazioak aurkeztuko dizkio. Era berean sindikatuak iragarri du hezkuntza arloko lan baldintzak adosteko mahaia osatzeko eskatuko diola Jaurlaritzari. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen aurreproiektua argitaratuta, urriaren 14 arteko epea dute eragile eta sindikatuek ekarpenak egiteko. Erreakzio sorta eragindu zirriborroak eta hainbat eragile eta sindikatuk dagoeneko zirriborraren funtsa salatu dute. Horrela, LAB, ELA eta Stella sindikatuek iragarri dute alegazioak aurkeztuko dizkiotela hezkuntza legearen aurreproiektuari. Bada, Stellasen ustez zirriborroak hutsuneak ditu eta sindikatuak gaineratu du gainera, Jaurlaritzak publikoa erdigunean jarriko duela errepikatu horren, hezkuntza sistema privatizatu nahi duela agerikoa dela. Sistema dualak sortzen dituen arazoa konpontzeko, horretarako entzun ere behar dugu lege bat, ez? Horrek sortzen duen segregazioa konpontzeko nolabait, eta horrek dauke jatorria sistema dualan, sistema publiko-pribatuan, ez? Orduan, lege honek hori egin beharrean egiten duena da, nolabait finkatu zuritu, ez? ELA beraldetik prest agertu da egingo dizkion ekarpen inguruan Eusko Jaurlaritzarekin naiz Eusko Legebiltzarreko alderdikidekin eztabaidatzeko. Hori bai, negoziaziorik ezean, ELA prest dago mobilizatzeko eta grebara joateko. Horrez gain, eskaerak bideratzeko eta adostasuna lortzeko lan baldintzei buruzko mahaia osatzea proposatuko dio ELAk Jaurlaritzari. Sindikatuak alegazioak aurkeztuko dizkio lege aurreproiektu honi datorren hilabetean, eta ELAren eskaera nagusienetako bat izango da lan baldintzen mahai baten osaera, sindikatuen eskaerak eta sindikatuen eskabideak bideratu ahal izateko. LAB sindikatuak bestalde prentsa ohar bidez aurreatu duenez, aurreproiektuak ontzat ematen du euskara hezkuntza sistema propioa egituratzea oztopatzen duen esparru juridiko politikoa eta ez du planteamendurik Euskal Herriko hezkuntza sistema burujabean urratsak egiteko. Eta gaiz aldatzeko beste kontu bat, Gorka Ortiz de Zaratik ikertzaile gasteiztarrak Taylor Domina jaso du, berekin izan da Hamaika telebistako Gasteizko lantaldea ikusi. Produkzio ingeniaritzako nazioarteko akademiak Taylor Dominarekin saritu zuen Gorka Ortiz de Zarate ikertzailaren lana. Ortiz de Zaratek 29 urte ditu, gasteiztarra da, eta Euskal Herrian sari hau jasotzen duen lehenengo pertsona da. Mondragon Unibertsitatean egiten ditu ikerketa lanak beste zenbait ikertzailerekin. Bi ikuspuntutik ikusi dezakegu. Alde batetik, instituzio moduan lortu dugu domina bat lortzea eta
ibili gara 25 urte honen inguruan ikertzen hau lortu arte. Orduan, instituzio bezala oso lorpen garrantzitsua da guretzat. Gero, beste ikuspuntua da pertsonalki. Azkenean, 2017an hasi nintzen ni proiektu honetan lanean, eta egunero, 10 ordu, 8 ordu, 12 ordu, azkenengo momentuan 20 ordu, eta batzutan, baita lorik egin gabe, azkenean lortu dugu. Eta lehenenga izaten oso garrantzitsua da zuretzako, baina lortzea, ja, kristoneko lorpena da. Gasteiztarrak dioenez, mekanizazio prozesuetan piezen gainazalaren akabera hobetzeko metodologia berri bat garatzea izan du ardatz 2021ean argitaratutako fabrikazio aurreratuari buruzko bere ikerketa lanak. Azken batean gure helburu nagusia da fabriketan gertatzen dena aurreikustea. Eta horretarako gu garatzen ditugu, esan dezakegu simulazio batzuk, baina simulazio horiek lortzeko eta beraien zehaztasuna handi esateko behar ditugu sarrerazko parametro onak baita. Adibidez, materialen propietateak, ebaketa abiadura, antxiamena eta parametro asko. Eta horien artean dago marruzkadura. Eta horien arte zidoen bi metodologia. Alde batetik, zegoen metodologia oso zahar bat, baina ondo zijoana eta emaitzak oso onak zirenak. Eta bestea zela nahiko berria, baina emaitzak txarrak ematen zituena, txarrak esain onak. Zein zen problema? Metodologia ona hartzen zituela 2 urte ensaio bat egiteko. Eta gure metodologiakin lortu duguna da, honen emaitza konparableak lortzea, baina esan dezakegu 2 urtetak 30 minutura jaitsi garela. Orain, ikerketarekin jarraitzeko asmoa du, asko dago egiteke azaltzen duenez, eta zenbait norabide har ditzake bere ikerkuntzak. Simulazioekin jarraitza, hori da Industrial 4.0 eta dena horren barruan sartuta egongo litzateke, eta hori oso garrantzitsua da, makinak konektauta izatea, adibidez mobil batekin jakitea makina ondo dijoan edo ez, bera bakarrik gelditzea. Beste batetik, guztiok ikusten dugun elektrifikazio hori, kotxe elektrikoak, kamio elektrikoak eta hori guztia, azkenean pieza asko mekanizatu behar dira. Baina gaur egungo kotxekin alderatuz, konbustioko kotxekin alderatuz, pieza askoz gutxiago behar dira. Orduan, zer gertatzen da, pieza horiek egiten dituzten enpresak eradatu behar dira. Eta beraien produkzioa guztiz aldatu behar da, orduan ez badut aldatzen, desagertuko dira. Eta gu saiatzen gara, enpresa horiek laguntzen. Beste gai bati helduta, Aitamari Itxas Salbamendu Humanitarioaren elkarteak irabazi du Nafarroako 19. nazioarteko elkartasun saria 25.000 euroko ordainsariaren bitartez. velando por sus derechos humanos fundamentales, dándoles una oportunidad de llevar una vida digna, lidiando contra las desigualdades que se les presentan. Eta ertzaintzak taldea bueltan da. Ertzainak, bai, 1983an lehen aldiz bildu ziren eta haren kide klasikoetako 3 azken bira egingo dute. Orain, ordutik eman izan dituzte kontzertu solteak, baina ez modu ofizialean, azkena gure alde izena izango du birak eta irailaren 29an emango dituzte xehetasun gehiago prentsaurreko batean. Eta berri honekin iritsi gara albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Gero arte. Kaixo lagun guztiago gara ertzainak, txuporraz berotzen dizkigute gainak, ertzainak berotzen gainak, musikaz gustuko dizkiegu zainak. Aitortzen dut, izan zarela bizitzaren nonena, baina orain, baitialen baino lehen askai berzan. Araitzen dut basiatzen, ino asko da, baina zoritxarrez,
Guk berari lagundu diogu ahal genuen